Egun on, Axun, Miren naiz. Egun on. Bai. 1930eko abuztuan kale zaharrean jaioa, 6 hilabete zituela plazara lekualdatu zen familia eta harrezkero han eman du bizimodua Axun Arzuagak. Gerra bizi izan zuen txikia zela, gerra ostea gero, eta aurreko mendeak eman dituen aldaketa guzti guztien testigua izan da. Herriaren bilakaerarena, eskolarena, komertzioarena, elizarena, bizitza sozialarena. Artista zenik ere ez zaio falta. Koruan aritua da urte luze eta luzez, eta duela ia 20 urte Ikusi Makusi antzerki taldea sortu zenetik, gidoilari, zuzendari eta aktore lanetan dabil bertan. Nekaezina da, eta lehengo eta gaurko istorio eta pasadizo mordoa kontatu dizkigu. Halaxe ibili gara kontu kontari, Axun Arzuaga Lasagabasterrekin. Axun Arzuaga Lasagabaster. Bai. Kaixo. Bai. Axun, 1930ean jaixua. Bai. Kale Zaharrean. Bai, ja. Baina berila hona etorriта, ezta? Bai. Agostuan jaixo eta Gabonetarako hona etorri ginen bizitera. Ta hemen doiazu ordutik. Bueno, ba, nere bizi guztia. Neu naiz plazan zaharrena eta urte gehiago bizi dana. Osea, que denbora gehixen plazan Plazan neuk, bai. Titulu hori daukazu. Petrini baino zaharragoa da, baina etorri zian bastante berandu hau. Hementxe bizi izan naiz. Dana gertu eta askotan onerako eta beste batzutan ez. Hori da, zeatik, hemengoa izatiak, ba, baldintzatu dau zure bizimodua, Ah, bai, seguru, bai, ez? bai, bai. Betik izan gara plazakuak, beste, bai. Ta kalekuak. Bai, ja, hombre. Hola, atzea begira jarrita, Axun ze esango zeunke, eduki duzun bizimoduaren gainean? A ber, ba, umetan nere bizimodua ona izan zala, pasau geben gerria, baina niretako gerria etzan txarra izan, nere gurasuendako bai, baina guretako nobedade bat zan, ba, gauza diferentiak, ui, aeroplanua pasau da, ez dakit zer da, hemendik ero handik entera ite zian gauzakin, kuadrillan eusan neskatila mutikuak, eta gero hari komenta egiten da, bueno, bai. Zuek, zu ondio Bombak eta balak eta, buah. Zu ume harrapau zintuen. Oso ume, ba, sei urte neukan, bai. Ta zuk Baina oso ondo akordaiten naiz, eh? Bai. Oso ondo akordaiten naiz, bai. Zeuk esan duzuna, zeuendako zan pituma nobedadia, ez? Bai, Hemen, bai, eta gero no. horre ospitala jarri beila eta holako Bai, kontuak, ez? hor, zeia, oin garoa esaten duguna, Bai. hori zan, hospital de sangre. Aurrian euan ospitala, betiko ospitala, ez da? Baina hor fini heue, ba, medikuak eta enfermerak, enfermerak zian hemengo señoitak, eh? Zuen tia maitxuta igual be fango zian, enfermera, ba, ez da. Eta Eta areik ara enfermera, eta ekarten heuen horra, ospitalera ekarten heuen heriduak eta, hilakuak eta soldauak, ez dakit ze frente huan hemen inguruan, hortik ekarten heuen. Eta guk plazako kuadrillatxo bat, mutiko neskatila edade guztietakoak horren zain. Eta faten ginen, antxintxiketan da, eta allau da kamiona, allau da kamiona. Eta etaraten heuen, ba, heridua zela esaten da euskeraz. Zaurituak, bai. Zaurituak, ero hilakuak, eta areik kontaiten da, begira eta, ere zelako odola, eta ere, bai, ja, halako txiak, eta gero ba, han betik egoten zan bat zain, soldaun bat, eta bialketan oskun handik, eta antxintxiketan da, hige ziten da, baina atzea bea hasi. Bai. Eta abioiak eta pasaite ziren. Eta abioak pasaite ziren, mutikuak, hori da kuatrimotorra, eta ez, hori bimotorra da, eta halakotxe, zea, hori zan, nobedade handixea. Gero, gerra ostia izan zala okerragoa. Gerra ostia okerragoa izan zen ja, eh? Orduan konturatu ginen pitin bat, zatik, gauza asko falta zian. Hobitik hasita, hobixa razionamentua, eta zelako hobixa, eh? Eta goizian fan biezinan,. Ba nahi ba, kartila batekin, eta segun zenbat ginean, ba, kentzen eben horren baste baletxo. Eta emuten eskuen, ba, hauxe tokaite xatzue. Eta behin nire anaia txikin hau esan da, esan nuntzan amari, ama, nik uste dut ez dutela jaten, tokaite xaten hobi dana. Eta, ah, ez? Eta, ba, bixar, ekartzen dozuenean, ingot pusketak, horren beste pusketa, eta zeuek zaintu egunian. Eta aila usan eguerdi izan da, nire anaiak ez zeukan ohirik. <laughs> Eta esan nutzan amari, ama, betiko moduan ingo, eh? <laughs> Jarraituko, lehen hobeto hortzetik. Lehen hobeto. <laughs> Lehen hobeto jaten Aitak eta ama jaten eben gutxi hau, guri emuteko. Eta ba, hobeto pentsau xakon hori. Eta hori izan danakin, telak eta Telak, telape ezin zeken erosi, ba, amantala egin biozula, ezin zeken erosi zeu burua zeben telia. Ba, allau dia telak Santosenera. Eta, bueno, ba, danak, kolia, amantala batero, lo que sea egiteko. Eta erosi bi zeben, honeitxe dauz, eh? Honeitxatik zeuri komeni xatzuna. Eta horren beste, ez, igual, 4 metro biot, ez, horren beste. Eta, kitto. Eta razionamentua, janariak, ba, janariak fami ezinan, zeuk, esaten zeben, zuek nora gura zue fatia, ze dendetara. Eta, bueno, ba, halako dendetara, ba, urrena topaiten zeben, ero amistade gehiago, ero lo que sea. Eta faten ginen, da han emuten oskuen, eta gu faten ginen Arrillagenera, eta <laughs> zuen aitajunak eta eukain, txokolate izia, baina eukinen heuen han mostradorian kristalezko pote baten, ala karameluak, eurek txokolate izan indako karamelua papel barik eta hola. Eta guk desiten errekau egiteko, gero handik, Beneditak emuten oskuen karamelo bat. Ero, bai, ero Pepek, eta gustora. Bai. Baina razionamentua handik ezin zekien pasau, eh? Gero betik eukitzen zeben amistadiak, ba, gurasuak, ba, o baserrikon bat, ero, lo que sea, nere aita bankuen egiten eben lana, eta ba, hortik ero hemendik zeo zer kontseilu, o uruna, ero, lo que sea, olixua eta ez. Orduan, baserriko zaharrak eta zela estimaiten geben, nahiz ustelak egon barrutik, gustora. Bai. Eta hemen, Axun, eskolan beti ibili izan zen, bueno, lehenengo hemen plazan, ez da? Bai, hor plazan eguan, oin ikastolia dauen lekuan, merkauen gainean, ez, merkaua ez, oin egongo da gaztelekua. Ah, bai. Hor gainean eguan eskolia, plazako eskolia esaten geben, eta maestrak bizi zian gure etxean beste eskuan, gu esku batararik ezkerretara. Eta hona etorri ginean, maestriek esan iotzan, nere amari, Jobita, hau ume hau ez da fango ospitalera, eh? Hau geurekin fango da eskolara eta. Bueno, bueno, eta txiki txikitatik horregatik naiz txikinena hor argazkixan, este, goizian joteuen atea, o zabaldu, giltzia beti atien da, zabaldu eta, bueno, gertu da umia, eta bai, ja, ba, eskolara. Eurekin Eta joaten zinen. Eurekin joaten nintzen. Behin akordaiten naiz, este, fan zan maestria komunera. Eta komunera fateko pasau beben eskola dana. Eta atza bueltan datorrela, gonak kulerotan sartuta ekarri eben, eta ikusten xakon dana. Eta neskatila batek, Señoita, neskatila dana barrez dau, ipurdixa bistan dakota! <laughs> Halako gauzak, akordaitxe xatzu. Eta gero, zeape bai, azterketak ero zela dia. Etortzen zirenean, hor autoridadiak, ez da? Hori izan, ni txikila nintzen da nik ene ben pasau, baina nere han egoan ni be. Eta etortzen zian, hori azterketak ikustera, ba, Urtean herriko behin. urtean behin, Ikasturte bai, bukaeran etortzen ziren. oporrak aurretik, ba, kurso azkenian, ba, ber, zenbat ikasi geben. Eta etortzen zian alkatia, parrokua, aguazilen bat, guardiazile bai, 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 botikaixua, eta hala jente importantia, Herrikoak. Herriko jente importantia etortzen zan, eta. Bezperan, ja, hilabete aurrez hasten zan maistria. Bueno, egun horretarako gauza honek ikasiko gue, eta berek erakutsi eta erantzuna be erakutsi, eta dana, gertu, baita zea be, irakurgaia be, danak ikasi behar zeuen. Eta ailau zan eguna, baina bezperatik esaten euskuen, bueno, neskatilak, bixar, amantala zurixa, Eta eskuak eta mozuak garbixak ekarri, eta bai, eta fan etxea, eta, oh, hurrengoko egunean fan eskolara, eta danak hala bihurtu eta nerviosa, itxoiten, aber noiz etortzen zan desfilian arik, autoridade danarek. Eta etortzen dira eta neskatila danak, zera, zeineri preguntauko ete xau, zeineri preguntauko ete xau. Eta bueno, ba, halako baten hasten da, eta ineben presentazioak maistri horrek, a ber, fulana de tal, y el protocolo de esto ta. Te voy a hacer una pregunta de historia. A ver, ¿cómo contestas? ¿Quién descubrió América? Eta bestiak aurrian eukan parrokoari berari begira eta esaten zuen, el señor párroco. <laughs> Eta halaxe esaten zien gauzak. Baina hori be pasau zan. Handik fan zinen, bai, horixe, handik fan zinen gero Beneitinetara. Beneitineta. Eta beste modu baten. Diferentia zan. Han diferentia zan. Monjak zian, Han, monja zian, eta diferentia, baina han be matraka ginanak, matraka egiten geben bai, eta orduan kalba ikia eta ba, normala zan, ez geukan, hala, kurso bat, batxilerra ero, ez zeuan. Titulo bat eta biharrik, ero, ez, halakorik ez, bueno, ba, kursua pasau, eta, generalien esaten ginen, Begoña, Tere, Mendizabal, Elitxo Galarza, Mari Rodríguez eta hola. Eta askotan joaten ginen, kanteru euanan behian, kamionakin kanterara joaten zan egunero buelta askoitera ari ekartera. Eta <coughs> joaten ginen arekin, zehara. Han bajau, eta gero oinez atzea etxera, eskolako ordurako, bai. Baina, ze pasaite xakun uniformia han euan areiakin eta iziakin, ba, dana zuri-zuri ina, eta gero zela konpondu gara etxera etorteko. Eta behin zan, Ezin esan, ez, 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 han egon zineila, ez da, eskolan egon zineila. Claro, hombre, eskolan, baina aia harrapo dozkuen da. Gero lanian be, Bai, ibili zara. Bueno, lanian ibili nintzan, ba, ez dakit zenbat urte euko neben, 17 ero. Zati behi 15, 16 urterako eskolatik urten egin esan. Claro. Ya no te enseñaban más. Eta ale benak, ba, joaten zian, ba, kanpora a estudiar batxiller, baina gure denporan 3 ero 4 fango zian. Ja. Neskatatik hori, mutilak ez dakit igual gehitxu. Baina bestela, ba, hemen, eta ba, clases particulares, edo igual, ba, zeo zer, ofizinara ero fateko, eta halako ba, baina bestela. Eta behin, zea, abade batek esan utzan nere aitari. Zenen, Santa Luzian maistria falta da. Eta zure alabia fango litzake, eta bai, nire alabia, baina ondion, umia da, baina, oso gaztia, eta ez da maistria, eta ez, ez, ez da importa maistria ez esanatik. Zeo zer erakutsi eta, hola, eta, bueno, egingo dut, berba etxian da, aber ze esaten dauen. Eta, bueno, ba, fango nintzala, Santa Luziara. Faten nintzen goizetan, bederatzitarakoan, hamabitan etxera. Ordu bitarako atzeraan, eta gero 5etan etxera. Baina ni erlojuaren neukan erlojurik, eta beti aldameneko baserrikuari, mutikuan ebilen, da esaten nutzan, Jose Mari, fan etxera eta preguntau ze ordu dan, amari. Eta esaten ostan da, hortik jaiten nintzan, ba, o rekreua, ero jateko ordua, ero lo que sea. Eta behinan emakume hori aspertu zan, erlojora behiraketan, <laughs> eta abisau nostan, ordu ezala, neure diruekin erlojua erabaziko nebela horrenbeste bai, Eta erlojua erosteko. Eta irabazi oso gutxi iten eben, baina gutxi, Zatik umeak ekarten ebuena, batzuk txikitsuak, ez dakit, 50 zentimos edo hola, ekartzen ebuen. Eta que euren ikasliek eurak emondako Bai, gurasuak, familiak emuten ebuen. Horixe zan zure soldatia. Hori zan nere soldatia. Ebuan soldata bat ayuntamentokoa eta diputaziokoa bai, bai. Baina nere aurrekoa oso listia zan, eta esan eben, bea titularra zala hangua, eta hori por si acaso ez ebela itxiko. Eta hori kobratzen eben beak, seguru zana beak kobratzen eben. Eta neri bakarrik Limosnia, bai, hori da. Eta askotan, ez, betik amak esaten ostan, ez da alpargetatarako be ez duzu zuk eta aten. Ez ebez, utza. Handik aurrera aiten erlojo bat, de bolsillo, poltsan sartu eta hara eruaten eben. Baina gero, ja, erosi nostan erloju bat. Eta ja nere erlojuekin, eta ondo. Baina fundamentu gutxi huan, eta nik, aitak esan abenen, ez, hola ezin dek segiu, eh? Eta ez dakit urte terdi ero egin eben, eta ja, etorren izan atzea etxea. Hor badakit beste lantxo batzuk baita, zelan, kale zaharrian telefonikan. Ai, bai, hori be bai, neskatilia. Hori, maistra izan baino lehen hau zan. Lehen hau zan. Bai, ai, telefonikia, oso entretenidua zean, eh? Eta, Seguro. Gu, ni nintzen repartidaria. Eta egoten zan telefonemak eta telegramak asko partiteko. Horra Zatik orduan, jaite zian mensajeak eta zuk banatu. Herrixan oso telefono gutxi euan, baina oso gutxi, eh? Ba, enpresa batzutan, ayuntamentuan, medikuak, eta hala familia partikularrak, neuak ordaiten naizela, esan, la panaderia gaina, eta kurte izan Arrasola Casablancan. Eta zuk egin zeben, arek jasoten zituen mezuak? Nik eruan, etxetara. Ba, tokaitu izan etxera eruan. Bai, etxetara eruan, da askotan, asko esaten zian, aviso de conferencia hori zan, ba, baten batek berba ikia gura eben oinatikon batekin, abisetzen utzan halako ordutan fateko telefonora eta berba ingo euela. Eta hor zela zan, bi lokuto izeu zan, ba hor egiten eben Eta jentea bertatik berba. egiten zian, oi, eta Bai. elkarrizketa horrek, entzun egiten zenituen zuek, ez da? Ene, entzun, ba, segun ze telefonista guan, eh? Segun ze telefonista entzuten gauen. Baina, etortzen zan, zea, gizon bat, el del bar Galicia, orduan txea Oñatira jauta, eta ixe egunero etortzen zan telefonikara, bere nobixiekin berba itera. Arepe ba ekixen ze hortan deituko zan da faten zan han Galiziako herritxoko telefonora. Claro. Eta, ba, segun zein eguan telefonuan, esaten ostan, Maria Asun, ven aquí, etorri hona, etorri. Eta aurikularrak efin eta entzuten. Eta, Manolo zan, hola, muñeca, ¿qué tal estás? Preciosa, pero vida mía, ¿cuándo te voy a ver? Eta halako ni tontotuta, baina zelako gauzak esaten xauen. Eta hola beste nobixo batzupe oinatikoa zian, da areipe egunero, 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 eta zela, aunque telefonua baukein be, ezin behin direkto berbain, lehenengo Oñatira eskatu biherreuen konferentzia. Eta Oñatitipe etzan hala direkto efinten, eh? Oñatitik Bergarara. Eta gero Bergaratik ja hala jazten eguen. Eta osea, que pasau bi esan alde guztietatik, eh? Eta, Eta jente pila, bixen bitartean entzuten, guk ez da? entzuten, eta arepe, ai, maitia, arek euskera ziten zan, maitia, ondo zauz, ondo inozulo gaur, eta halako txe gauzak, eta guk adurra daixola entzuten. Zentralidadia eukan beste elementu bat zan, elizia, ez da? Ah, bai, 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 Erlijioa. Eta azkenian horren bueltan gauza asko ite zian, Ene, ez bakarrik, ene, ene. bueno, ba, elkartu, sozializaiteko modua zan be bai. Bueno, bueno, gure bigarren etxia elizia zan. Onerako edo txarrerako, ez dakit, onerako izango zan. Neri etxa damutu hor eliza, zatik orduan holaxe zan, eh? Halaxe bizi ginen. Baina denbora asko pasaiten geben. Zue gainera hemen parrokixan. Bai, parrokixan, eta denbora asko. Eta eguan, zuen aurrian bizi zan, abare bat, Don Miguel, oso famosua zan, eh? Eta, haren sermoiak izaten zian, bueno, oso polita kontaiten eben beste sermoe bat, infernuen gainean. Zer zan infernua? Ba, zer zan infernua, infernua. Zela esango txue pani, infernua, infernua, gogorra da, eh? Sua alde guztietatik, goiti behetik, sua eta errez, ez dau erreten, baina sua. Baina, pentsau izue, eh? Konparazio baterako, Altos Hornosetako labian jauzi bai, eta dar, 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 hotzak. Eta halako txiak. Eta hango, hara joango zinain, eta entzun da gero komentau, Gero ez da? komentau, zera esan hau, oie, ba zela etango ote da infernua. Ai ama, ze miedo, eta danok halaxe. Bai. Axun eta komerzio asko Oñatin, Bai, denda asko izan, eh? Denda asko zen, Bai. eta baina baserrixetatik eta be, hango Bai. generuekin jentia etortzen zen. Zapatutan, esneguna, por supuesto, egunero, egunero, baikotza geukan geure esneguna, eta hori esnegun hori fango zan etxe batera baino gehiago. La, zera, marmilla handi bat esniakin, ja beharek neurrixe egiten eben, eta zuek 2 litro, 2 litro, beste etxe batera fan, ba, baina etxe danetan esneguna eguan, zatik ez eguan, oingo moruan esnerik dendetan. Claro. Gero, zapatutan, ertortzen zian baserritik, ekartera oilaskuak eta bizirik. Ekarten eguen, oiluak, oilozarrak, zaldia egiteko eta, osea, erosten zan, arrautzak, kastaina denponian, kastainak, ba, genero dana, eta ba, frutia, sagarrak, hemen geixen be, sagarrak izan. Sagarrak, ero marain batzuk, ero hola ekarten eguen, eta zapatutan baserritako frutia erosten zan aste guztirako. Bai, eta horrekin, bizitzen ginen. Axun, zu zeu be, antzerki, bueno, aktore moan, bueno, bai, antzerkixen ibili za urte askoan, Bai, oin bai. be bai, oin zuzenketan eta, Ba, bueno. eta noiztik dator hau, gaztetatik ero? Ba, nik uste dut umetatik. Kolegiotik hasita, han hasi ginen, beti egiten geben teatruen bat, eta bueno, ba, han egiten geben, eta gero handik urten ebenian, Azion Katolika, ba, hor be teatrua egin biezala, eta, bueno, kolegioan Axunek egiten eben, honek be bai, bestia pe bai, Milagrosako eskolan honek eta honek, eta han danetatik juntauten ginen, eta, bueno, ba, han, urtero neguan, urtero, urtero, ba, umiak entreteniteko teatrua. Uste dut zuen gaina hor, disfrazauta be ikusi dut holako argazki batzuk, eta bai, karnabal bai. batzutan gaina esan duzu, ez, karnabaletan, garai hartan ez zala inor, Inor ez zan orduan, gerra ondorian ez zan disfrazaten ino be, baina gu pentsau gaben, vamos a disfrazarnos, ze ingo ba. Eta hala jantzi ginen, eta bodia, betik eliza gebiltzen da bodia okurriu zakon. Eta ingeben bodia jantzi ginen, kortina baten bate zuzendu eben, eta gero hemen koroia ez geukan, hola, efintzeko, baina hor zinta zuri batekin lotu, eta nunbaitetik etara geben, zea, jantzixak abadienak eta monagiluenak, eta gero ba, madrinak eta be, ba, ondo jantzia, ero, ba, ingeben, karnabalak, etxien esan barik, Zatik ez tozkuen itxiko, etxian, eta gero fangilanean, etxe, fangilana, Etxeberrienera, eta han meriendatxo bat ero egin geben, da, ba, zelegrau ben, bai. Dano pozik. Dano pozik, bai. Axun, gero etorri zan, familixia eta, Bai, ez da? gero ja ezkondu nintzen, eta bueno, ja familixia etorri zanean, ja oso lotuta nengoen. Baina faten nintzen, doktrina, ja, erakustera eta faten nintzen. Eta korura be bai, momentu batzu zian ezin ebenak fan, Baina, ba, ez eben itxi. Korua bez, naiz noizian behin fan, gero ja neskatilek handi zianian, 80 urte kunpliu nebenian, itxi neben korua. Zeatik ja abotzak nestan responditen. Itxi neben korua, baina antzerkian hor segiu neben. Eta Zuretako importantia izan da, ez? Bai. Mantenketia, ba, o katekesizian, ero koruan, antzerkixan. Eta dakot nere satisfazioa, zatik, a ber, aita guria estreinau geben, ni han nengoen. Gero, Aita Madinana. Aita Madinanak, eta hala be, Aita Madinak ensaio askotan egoten zan, eta oso ondo. Gero, Arantzazuko poemia be bai. Rapsodia Oñati be bai. Horrek danak estreinau dut, eh? Eta hori da, ba, niretako satisfazio bat. Axun, ze esango zotzakezu hola, ze esango zeunke, ez? 93 urte intxuzu ontxe. Bai. Eta ze aholku ero emongo zontzake pertsona bati? Ez dakit, orduko bizimodua oraingo hain diferentia da. Igual orduko aholkuak oin ez oztai hain ondo ez da. Baina de todas maneras, este, tokaitxe sartzuna bizitzia momentu horretan, bizitzeko, benetan, ez bilurtuta, eso, bizitzeko, hacer frente a las, esto. Y luego, ahal duzun bitartean, aktibidadia. Eh? Nahiz buruakin, nahiz hankakin, neu bastante motela naiz, hankakin asko ebiltzeko, asko ibili izan naiz, baina oin ja motelduta nau. Baina ahal dan bitartean ez ixteko hori. Sobre todo burua ebiltzeko, egunero irakurteko, kruzigramakin, nik, egunerokoa betik idazten dut. Eta oin atzenengoak ja urte honetakoak, egun batekoak eta bestekoak isa antzerakoak izango dira baina ez dut ixten. Eh? Horrek gauza horrek erabili lexia. Eta eskulanak, nik, fango naiz, zehara, bakelekura urten behar hasiko naiz, puntua, iten, eta etorriko dira, ba, 12 emakume ero juntauko gara, eta esaten da igual dana puntua itia ez, baina juntau eta berba egin, eta hain diferentia gara hala be danak, ni baino gaztiagoak isa danak, baina, diferentiak. Eta hori harreman hori erabili eta oso aberatsa da, eh? Oso aberatsa. Bai. Hortxe ba aholkua, eskerrik asko, Axun, kontu hori dana kontaitziatik, Bueno, zuk plazer bat izan da. Konpondu, eh? Konpondu. Eta holaxe segi, eh? Bueno, Eskerrik asko. aldoten arte, bai.